baina daukate, aize burbuja bat, ba, egiten da, sustarra hil. Orduan, botako dugu, pixka baldurra, pixka bat konpust, zapalduko dugu pixka bat, asko-asko ez da, zati, osipelo pixka tegen behar dugu sustarra, Pixka zapaldu, eta beste pixka bat bota. Berriro pixka bat zapaldu, eta horrein badaukala, aire burbuja horiek ez sortu. Mende tapatu pixka? Pixka bat zapaldu? Ese utzi mi otra que en verdad me la rima.